Euskal Herrin, euskeran alde, hainbat ekimen egon die, adibidez, ikastolak sortu ziren bere garaien, bai irakasleek eta bai ikasleek euskeraz komunikatzeko beraien artean. AEKak ere bai, bere bultzadatxo bat eman zuen, herritarrak euskeraz komunikatzeko gai ez direnak edo zerbait gehiago, euskeraz zerbait gehiago ikasi nahi zuen horiek, aukera eman zitzaien AEKara joateko eta klaseak hartzeko, gero 2 urtez behin, korrika pasatzen da, AEKak antolatzen du korrika ekitaldia, Euskal Herri guztitik, korrika pasatzen dira furgoneta baten atzetik, eta beti ukitzen du herri baten hasten da, eta beste non baiten bukatzen da, eta hontan adibidez, ez da aurten, martxoa pirilalen, Gasteizen bukatzen da. Euskaraldia Eusko Jaurlaritzako ekimen bat da, euskara bultzatzeko eta gure hizkuntza kalera ateratzeko. Horretarako, 2 txapa hauek atera dituzte. Ahobizi edo belarri prest izan zaitezke ekimen honetan parte hartzeko. Hemen Londoan, laguntzaile bat dago ekimen honetan parte hartuko duena. Kaixo! Kaixo! Nola da zure izena? Kandi naiz. Oso ondo. Eta ekimen honetan, ze izango zara? Belarri prest. Da proba bat egingo dugu. Pampina? Nola ditzen da? Erraldoia bat. Oso ondo, eskerrik asko, Kandi. Eskerrik asko zueri. Euskaraldian inguruan, esan nahi dut, maiatza, kainalen esan ziatela, Euskaraldia nondik noa izango zen, eta, egia esan sorpresa handia jaso nun, ze askotan iruditzen zaigu pertsona konkretu batzuk ez dutela jakingo euskeraz, eta zuzenen gazteleraz hastegea, eta gero konturatzen dira, gero hartzen dut sorpresa, euskeraz badakila, eta posible deula berarekin, pertsona horrekin euskeraz komunikatu, bai? Eta nik uste, ekitaldi honek bakoitzari emango digula zer pentsatu edo, hausnarketa bat bai egitea emango digula. Azken finen 11 egunetan euskeraz mintzatzen, 12. egunean nik uste pertsona bakoitzak ahobizi edo bai belarri prest izandakoak zer pentsatuko dula, eta zerbait positiboa espero dut, bai. Netzako oso importantea da, ze nire bizitza guztien euskeraz komunikatzen nahi naiz, bai nire lanbiden, bai nire familiakin, nire lagunakin, nire kuadroekin, beti euskeraz komunikatzen nahi naiz, bai. Eta orduan, netzako oso garrantzitsua da eta oso euskararen alde nago. Kaixo, Duranako ikasbidea ikastolan gaude, hemen Andereño batekin, Ane du izena, eta galdetuko diogu gauzatxo bat. Kaixo, Ane? Kaixo, arratsaldeon. Nola prestatu duzue hemen ikastola honetan, aurrezkuntzan, euskaraldiaren ekimena? Ekintzak ezberdinak egin ditugu, egon zan jaitxo bat astelenean, belarriarekin, ahoarekin, eta zuhaitz batean zintatxoa jarri zituzten, beraien asmoak edo helburu onak edo adierazi nahian, eta gero aste osoan zer gurasoak gonbidatu ditugu, ekintza ezberdinetan parte hartzera, bakoitzak ez dakit nahi zuena egitera, batzuk ipuinak kontatzera etorri dira. Ekimen anitzak, ez da? Hori da, batzuk ipuinak kontatzera, ez batzuk egitisa gotzera, ez batzuk txapak egitera, eta horrela. Beti ere euskera zuzki, eta honekin gurasoak ere euskera hitz egiten dutela adierazteko. Begira, gaurko tailerrean. Zaigu bizkatxo bat eskuan.